Lapiko festaren ondoren, azaroaren 14tik abenduaren 6 arte, hemen, Aranburu jauregian, erakusketa bat jarri duzu Lapikoa betetzen izenekoa, azaldu guztu zein da helburua? Lapikoa betetzen dator Lapiko Fest jaialdiaren aritik, eta azkenean 3 helburu nagusi zehaztu genituen hasieratik, eta dia hasteko Tolosako herriari Lapiko Fest zer den erakustea. Azkenean jende askok ezagutu zuen, beste batzuk ez, eta ezagutu zuten ere jaialdian ikuspegi global bat eskaintzea ezta. Gero, bigarren helburua izango litzake eskerrak ematea, bai parte hartu zuten guztiri eta bai bertaratu zirenei, eta hirugarrena herriari ateak irikitzea. Bai antolakuntzan edo zer gauzetan parte hartzeko aukera hori ematea eta gonbita luzatzea. Hainbat puntu ezberdinetan banatu duzue erakusketa hau, gerturatzen denak zer ikusi izango du? Lehenengo esan dezakegu 4 gune izango ditula erakusketak. Lehenengo gunea da, eskertzeko gunea deitu dioguna, baina azkenean da sarrera moduko bat. Bigarren gunea da argazkiz osatutako gunea. Egunen bertan hainbat argazkilari lanen aritu ziren antolakuntzan barrun. Tarten Ura Iturralde, Ander Orzaiz, Joseba Merkader eta Asier Iraola. Eta beraien argazkiz osatutako galeria bat ikusi ahalko da. Eta 3. gunean 2 bideo ikusi ahal izango diteu, azkenean ikuspegi hori emango digutenak egun osoa nolako izan zen. Eta azkenengo gunea da, 4. gunea deituko dioguna foroaren gunea edo. Eta gune honetan, gune hau izango da nik uste garrantzitsuena herriari ateak irikitzeko zentzu horretan, ezta? Azkenean izango da gune bat non bildu nahi ditugun herritarren eta gazteen proposamen berriak, kritikak, iritziak, eta horrekin datorren urteari begira jarri. Gero, ostegun arratsaldetan foro modukoak egingo ditugu bilerak, eta gonbitea zabaltzen dugu edo hori parte hartzeko. Izan ere, Lapiko Festak arrakasta dexente izan zuen, jende asko gerturatu zen bertara, espero zenuten horrelakori. Egia esan, lehenengo aldia zanez, holako zerbait antolatzen genuna, ez genekin zer espero, ezta? Ordu arte txapin festa antolatzen zen, gazteak lokaletik ateratzeko eta baina Lapiko Festakin eman dugun pauso bat aurrera eman dugunez, ez genekin zer espero, balantza oso positiboa izan zen, eta guen datorren urteari begira hobekuntzetan pentsatzen ari gara.